Arluxet iztegi entziklopedikoak onela definitzen du gaurko hitza. Zikoina izena, zoologian zikonidoen familiako eta zikonia generoko egazti zikoniformeen izena arrunta. Handiak dira eta oin eta moko gorriak dituzte. Migratzaileak dira. Animalia txikiz elikatzen dira. Uzeiren sinonimoen iztegian begiratuta, ondorengo sinonimoa topatu dugu zikoina hitzarentzat. zat. Amiamoko. Hainbat izteitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Patxi zubizarretaren pospolo kaxa bat bezala liburutik, pasarte bat hartu dugu gaurkoitza testu inguruan kokatzeko. Biotzean zimiko bat sentiturik, zikoinak bere abiarako bidea hartu du.